Le maire de Grand-Sainte-Marie. Enchanté. C'est pas Madame Marcos, la médaille de la ville de Grand-Sainte-Marie. Le même de Carré, pour complément, la médaille de la ville. Merci à vous. Merci. Presidente, muchas gracias. Muchas gracias al alcalde de Lorón y a ti. Ohore handia da, aintzatezpen hau jasotzea. Eta zinez eskertzen dizuet Euskal Gizartearen izenean. Oroimenak ez ditu soilik gertakari tragiko edo bidegabeak gogoratu behar. Jokabide prestu eta eredugarriak ere ekarri behar ditu gogora. Garai zailetan, harrera eta elkartasunerako lekua izan zen Oloron. Aintzatezpen hau gure bihotzean gordeko dugu, betiko, gogora institutura eramango dugu, gure herriaren historiaren lekuko gisa. Eskerrik asko, bihotz-bihotzez, de tout cœur, merci beaucoup.